hogeita bost minutu eskaz goizeko bederatzietarako eta gaur faktorian gonbidatu Maialen Iriarte EH Bilduren bozeramale Eusko Legebiltzartean. Iriarte andrea egun onongi etorri. Egun onongi esker. Denak ondo etxean, pandemiaren bai, itxialdi azkenotan tokatu zaizuelako zuei ere probatzea, ezta? Bai, hogeita sei egunez egon gera bakartuta eta egia esan ba ez da erreza. Eta horregatik lehenik eta behin gogoratu nahi nituzke egoera bertsuan dauden pertsonak eta gu baino askoz ere okorrago daudenak izan ere guk azkenean etxean pasadegu, baina ez dugu behar izan ez inor ingresatzerik, eta era harinean pasadegu, pasadutenek, nik ez dut pasa, eta horregatik ateran izan azkena, baina bai bata bestearen atzean etorri ziren kasuak, eta orduan luze egon gera, eta esan da bezala, ba, bueno, ba, zaindu asko, eta besarkada estu bat, hain zuzen ere, ba, arazo hau ba, pasatzen ari direnak, eta gainera, ba, ospitaletan, edo egoera larrian daudenei, ez da, benetan, bueno, ez talako egoera erreza. AstraZenecaren txertoa izan da azken ordu hauetan izpidea, geldiarazi eginda Europako dozena bat herrialdetan, tartean Frantzian eta Espainiar estatuetan, ze gogoeta egiten duzue geldiarazte honen inguruan Europako Medikamentuen Agentziak berez esaten duenean aurrera jarraitzeko arazorik ez legokela? Alexe irakurri dut bai Europako Medikamentu Agentziari eta are gehiago uste dut ostegunerako edo txosten bat kalderatuko duela, hain zuzen ere txertoaren onurak kalteak baino handiagoak direla nabarmen esateko, ezta? Edozein kasutan nik pentsatzen dut, ba begira, jendeak lasaitasunez hartu behar duela txertoa. Uste dia urtebeteko pandemiaren ostean danak ere gaudela, nola esango nizuke, aituta, danak nekatuta, badagoela depresio moduko bat, eta txertoa jartzeko garaian ere herritarrek ba, seguru sentitu behar dutela, beraz, egun batzuk atzeratzeagatik ez zait iruditzen arazoa izango denik, eta txertoa hartzen dutenek lasaitasun handiago zartuko dute, uste dut ez dela inolako arazorik izango, behin eta berriro arazorik ez dagoela esaten duten erako, eta zientzialarien aldetik nik entzuten dudana da, onurak handiagoak direla, edo zein txertok sortu ditzaken kalteak baino, ez da, eta kasu honetan ere, bueno, ba, antzeman dira arazo batzuk, eta, bueno, ba, aztertu ditzagun, baina uste dut bere alakoan berriz ere ez da la arazorik izango. Oso kritiko izan zarete EH Bildutik Jaurlaritzaren txertak eta kanpainarekin, Jaurlaritzak atzo zabaldu zituen datuen arabera, 240.000 dosi jaso ditu, hoietatik 240.000 jarrita ditu, eta 40.000 gordeta bigarren dosia emateko. Eusko Legebiltzarrean zuk onartu zenuen, behar dela agian kopuru bat gordetzea, zein da zuen ustez proportzio egokia gordetzeko? Mira, nik ez dizut esango zein den proportzio egokia. Nik badakidana da komunitate zientifikoan nolabait banatuta dagoela, eta banaketa horretan batzuk pentsatzen dutela hobedela alik eta txerto gehien jartzea, eta beste batzuk esaten dutela, bueno, ba, bi dosiak jartzea garrantzitsua dela, ez da? Edozein kasutan guk esaten duguna da momentu honetan eta orain egia da pixka bat bultzada bat eman zaiola txertaketa prozesuari, baina duela 15 egun oso geldo zegoen Espainiako estatuari begiratuta azkenekotan zegoen Eusko Jaurlaritza, eta badago sensazio bat, bueno, gu ondo egiten ari gara, dana ondo egiten ari omen da Jaurlaritza, ba, hain ondo egiten ari balin bada ez dakiz gratik gauden azkeneko postuetan, ez da? Orduan, jarri txertoak, egin egutegi moduko bat, ez da, nik lehendakariari esan nion, 80-ekoak hasi dira txertatzen dira, baina 80-90 urteko persona asko daude telefonoaren ondoan zainea Osakidetzatik noiz deituko dituzten, eta hori beraientzat adinoietan angustia handia da, beraz, egutegi moduko bat egin, eta gero egutegi horretan aldaketak balin badauden ikustet ulergarriagoak izango direla, baina egin daitekeela nolabaiteko lan bat zerbait balin bazekien Jaurlaritzak baitzen, hain zuzen ere txertaketa garaia iritsiko zela, eta iritsiko zela abendu amaiera edo urtarrilan, ez da? Edo zen kasutan, bai, kritikoak izan gera, besteak beste, ba, bueno, ba, badanetatik ikusi dugulako, ez da? Txanda pasa egin duten pertsonak, esplikazioa argiak izan ez direnak, informazioak gorde egin dira, eta hori ez da onargarria 21. Mendeko gizarte aurreratu batean, 100 urteko pertsona batzuk desagertu egin dira radarretik, eta hori ere ez da ulergarria, zuk badakizunean txertaketa bati aurre egin behar diozula, eta erantzun bezala esatea Benidorren daudela niri iraingarria iruditzen zait. Eta horretaz aparte, txertatu gehiago, eta ikusten balin bada, zuk obesten duzun estrategia dela txerto batzuk gordetzearena, gorde txerto batzuk, baina agian txerto gutxiago gorde jakinda, etorriko zaizkizula txerto hiek, Espainiako Osasun Ministerioak esaten du, bidaliko dizkizula txerto hiek. Beraz,
Pandemiaren bilakaerari dagokionez, berriz ere ematen du inflexio puntu moduko batera iritsi garela, behar bada motelduta azken egunotan gorako joera bat hasi dela, iruitzen zaizu lehenbailen neurriak zorroztu beharko liratekela gorakada hori ikusten hasi den gorakada hori eteteko? Nik uste dut oso adi egon behar dugula pandemiak dituen gora berarekin, ezta, eta beti ere osasunak aurretik egon behar duela eta osasuna lehen etxi behar dugula eta ikusi egin behar dugula ze gora bera dauden gertatzen ari den guztian. Uste dut oraindik ere datu oso arduragarriak eta uzkagula. Eta, bueno, datu horiek eskuan izan da eta komunitate zientifikoak dioenaren arabera erabaki beharko da murrizketa gehiago behar diren edo ez diren behar. Baina beti esaten dudana, murrizketek kin batera afektatuak izango diren sektore hoiek kontuan hartu behar ditugu eta murrizketa politika batekin batera iruditzen zaite egin behar direla beste politika batzuk hain zuzen ere eskuartean daukaguna hobetze aldera, txerto gehiago jartze aldera eta momentu honetan eman ditzakegun urratsak hobetze aldera. Eta hobetze aldera horretan, bueno, sektore asko daude aztertu beharrekoak eta lagundu beharrekoak eta bultzatu beharrekoak, lehen arretako medikuak aituta daude, ospitaletako medikuak ere aituta daude eta ez da inolako aldaketa egiturazkorik egin Osakidetzan eta nik uste dut badala garaia, bazela garaia eta badala garaia hori egiteko eta kaltetzen diren sektorei dagokienez ere kontua ez da handik hilabete batzutara esatea agian laguntza batzuk iritsiko zaizkiela, baizik eta egin beharko litzateke plan bat aurretik beraiek ere beraien buruak babestuta sentitu ditzaten. Nik uste dut jendeak asumitzen duela egoera larrietan murrizketak etorri daitezkela, baina nik uste dut ongi esplikatuak eta ongi arrazoituak balin badira herritarren atletik asko zer hobeto jasotzen direla eta asko zer hobeto ulertzen direla. Iñigo Urkulluk gaur ekingo dio oposizioarekin bilera errondari, bihar duzue itzordua, zer esango diozu eta zer entzun nahi zenuke? Bueno, nik ikusten dut gehiengo absolutoaren eskutu baten atzean bere buruarekin bakarrik hitz egiten duen gobernu bat, ezta? Ez duen inolako kritikarik onartzen. Eta lau hilabetero egiten hasi den bilera errondau enuke izatea nahi marketingarik eta bat edo makillajearik eta bat esateko oposizioarekin hitz egiten duela, ze aurreko lau hilabeteetan ez dugu tartean hizketarako edo elkarrizketarako edo egoeraren azterketa egiteko aukerarik izan. Beraz ez nuke nahi izatea hain zuzen ere oposizioa gainetik kentzeko ariketa bat. Eta ni bertara noa elkarrizketa sustatzera eta dauzkagun egoera ezberdinen aurrean hain zuzen ere, bueno, Euskal Herria Bilduk zer nolako proposamenak egiten dituen berriro ere kontatzera lehendakariari. Uste dut oso propositiboak izan garela pandemia hasi zenetik eta plan ezberdinak aurkeztu dizkiogula lehendakariari, egia da eta horregatik esaten dut marketingarena ez degula sekula inolako erantzunik jaso eskainitakoaz eta mai gainean jarritakoaz, baina nik ez dut etxiko eta bihar bertan egin nahiko nukeena da batez ere elkarrizketa hori sustatu eta elkarrizketa ez dadila lau hilabetean behin egingo dugun bilera baten baitan bakarrik kokatu. Uste dut herri honek behar duela beste gobernantza eredu bat, gobernu honek onartu behar duela gauza batzuk ez dituela ongi egiten, hori etzaio bat ere entzutea gustatzen, baina gero etortzen da fokusa bezalako galdeketa bat eta herritarrek esaten dute txertaketa adibidez uniko 45-ari etzaiola egokia iruditu, baina ez da hori bakarrik, kalera irtetzen bazera daude milaka langile esaten dutenak ez dutela Jaurlaritzaren babesa jaso edo lehen esan dudan bezala osasun langileak eta orduan uste badaudela gauza asko eta gobernantza eredu berri baten baitan hobetu litezkeenak. Zuk aipatu duzu pandemian zehar propositiboak izan zaretela, Urkullu berak Eusko Legebiltzarrean eskatu zizuena izan zen jarrera aldaketa. Nafarroan eta Madrilen jarrera bat duzuelako eta hemen ez duzuelako jarrera eraikitzaile hori erakusten. Zuek ikusten duzu ez zeuen jarreran aldatu beharreko zerbait? Nik agian esango nioke Iñigo Urkulluri hausnarketa bat egin dezala zer gertatzen den Madrilen eta Nafarroan hori posible izateko eta ez den gertatzen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Nik berriro errepikatuko dizut, bere buruarekin bakarrik hitz egiten duen gobernu bat aurkitzen dut. Jarrera aldaketa esan zidan ez gurpiletan makilik sartzeko, ez dakit ze gurpiletan. Europako funtsak jaso alizateko proiektu hautagaiak Madrilen batera defendatzeko proposamena egin dio EH Bilduk EAJ-ari. Zuen proposamenak zer du antzekorik
jaurlaritzak ontzat eman dituen horietatik? Bueno, baditugu proiektu batzuk ikusten ditugunak bateragarriak direla, eta badude proiektu batzuk guk ere lehen esten ditugunak. Guri edozen kasutan iruditzen zaiguna Europako funtsekin egin behar dena dela, ezain beste proiektu baten zerrenda bat egitea, baizik eta aztertzea herri honek datozen hamarkadan COVID-ak sortutako krisi honetan, baina aurretik ere bazetorren krisi edo erronka hundien aurrean estrategikoki ze urrats eman behar dituen. Eta estrategikoki eman behar dituen urrats hoiekiko zeintzuk izango diren hain zuzen ere proiekturik eraginkorrenak. Sektore publikoak bultzatuko dituenak, kolaborazio publiko pribatu batean, eta pribatu esaten dugun horretan, beti ere oso argi jakinda, publikotik pribatura doan diru horretik gero, nola baiteko erretorno bat izan behar duela gizartera, ezta? Eta hor aurkitu ditugu, badaudela puntu batzuk amankomunean. Beraz, uste dugu, Jaurlaritzak orain arte egin duen bidea, ez dela egokia izan, baina egin dezakegula usnarketa hori, egin dezakegula usnarketa estrategiko hori, eta usnarketa estrategiko horren baitan aukeratu edo hobetsi ditzakegula proiektu batzuk hain zuzen ere erronka handi horiei erantzuteko modukoak. Eta, baina bateragarria da Jaurlaritzari hain kritika gorgorrak egitea eta Jaurlaritzaren jardunarekin hain kritiko izatea eta gero aldi berean elkarlan hau eskatzea. Elkarlan hau eskatzea nik uste elkarlan lan hau egin beharko gendukela, hau ez da Jaurlaritza eta EH Bildu edo Jaurlaritza eta beste edo nor, hau da, herri gisara egin behar dugun ariketa bat, eta kritiko noski izan behar dela kritiko, zuri iruditzen balin bazaizu gobernu batek hartutako bidea ez dela zuzena, ez dezu kritikatzen beste agrik gabe, kritikatzen dezu bide hori zuzendu dezan eta bide hori egokiagoa izan dadin, eta bide hori egokiagoa izan dadin uste dugu hemen badaudela puntu batzuk amankomunean defendatu daitezkendak bai Madrilen eta bai Europan, eta zalantzarik gabe indar handiagoa egiteko gaitasuna izan dezakegula bai batean eta bai bestean, uste dut oso planteamentu logikoa eta ulergarria dela. Zuei oso kritika gordina egin dizuena era sindikatua izan da, proposamen hau dela eta ez duela ulertzen esan zuen mikrofono honetan bertan Mitxel Lakuntzak nola besteak beste korporazio handiei mesede eta herritarren pentsioi kalte egingo dieten funts horietan parte izan nahi duzuen. Bueno, nik beti esaten dudan bezala, ela sindikatuak esaten dituenak, eta ez ela sindikatuak bakarrik, gainerako sindikatuek esaten dituztenak, eta edo zein eragilek esaten duena oso errespetuz eta oso arretaz entzuten dut zalantzarik gabe. Iruditu zait kasu honetan elak, bueno, hitz lodisamarrak erabili dituela Euskal Herria Bilduren kontra, ezta? Edo zein kasutan begira, egia da Europako funtsak kudeatzeko momentuan arrisku asko eta handiak izango direla. Baina egia dena era berean da ezkerrak ezin duela bere etxeko sofan geratu begira zer gertatzen den Europako funtsoiekin. Eragile aktibo bat izan behar duela eta eragile aktibo horrek gainera eskaini behar dizkiola datorren garaiari alternatibak, eta alternatiba hoiek hain zuzen ere bere ikuspuntutik eta izan ditzakeen arrisku hoien borrokan egin behar duela. Guri iruditu zitzaigun hasera-hasetik Europako funts hauen berri izan genuenetik ezin genion dela honi muzin egin, eta jendea babesteko eta jendea zaintzeko eta herri honek etorkizunean izango dituen erronka handietarako beharrezkoak zirela. Arriskuak dituela noski ia gauza guziek bezala, baina sofatik ez dira arriskuak konpontzen, eta guk erabaki dugu hain zuzen ere bete-betean eskuartean gai hau hartzea, borrokatu behar dena borrokatzea, eta alegin bat egitea hain zuzen ere herri bezala funts hauen beharra eta funts hauek Euskal Herrira, Ego Euskal Herrira ekartzeko lan horretan aktibo aritzea. Hitz egin dezagun azken orduotako izen propio bati buruz, Pablo Iglesiasi buruz. Espainiako gobernua arkutzita EH Bilduk aliatu bat galdu du gobernuan, Espainiako gobernuan. Bueno, bezakit pixka bat harritu egiten hau galdera horrek, ez da, izan ere guk Espainiako gobernuan Pablo Iglesias bera eta Unidas Podemoseko beste hainbat ministrorekin harreman zuzena daukagulako, baina baita alderdi sozialistarekin ere, beraz gure interlokuzioak orain arte bezala jarraituko duela konbentzituta nago. Baina egon da harreman berezi bat Pablo Iglesiasekin, EH Bilduk izan duena, PSOErekin izan duela ukatu gabe. Bai, egon da harreman historiko bat gainera bera ministro izan aurretik, eta nik uste esango nuke baita politikara etorri aurretik ere,
eta egotean jarraituko duen harremana izango da, baina esaten dizudan bezala, bueno, harremana zabala da, ministro ezberdinekin da, gai ezberdinen arabera hartu behar diren erabakiekiko edo aztertu behar diren erabakiekiko, eta ez dut uste honek inolako eraginik izango duenik. Murtzian lehenengo, Madrilen gero sortu den zalaparta politiko honek estatu mailako eragina izango duela argi dago, berriz ere hauteskunde giroa irekiko da, kezkatzen zaitu honek PSOEk gobernuan egonda hartu ditzaken erabaki batzutan eragina izatea, dela esate baterako eskumenen transferentzian, dela presoen gerturatzean. Bueno, egia esan, hauteskunde giroak normalean era hortakoetan eragiten dutelako diot. Eragiten dute, bai, eta izan ditzaken eragin hoiekiko eta izan eta Euskal Herriari begire izan ditzaken eraginekiko beti arduratzen nau giro ezegonkor batek, eta momentu honetan egia esan Espainiara begiratzen dudan aldiro berriz egunero pizten zaidan estatu izan behar hori pizten zait bi aldiz, ez da, egunean behin pizten bazait normalean, orain bi aldiz pizten zait egoera honetan, ez da. Nik egia esan momentu honetan, bueno, batzoko sorpresa horren ostean danetik entzun dut eta danetik irakurri dut, ez da, gertaliteke egoera ez egonkor honetan hauteskundeak ere izatea, baina momentu ziruditzen zait gehiago dela akontu adostu bat, hain zuzen ere Partido Popularari aurre egiteko. 15 egunetan amableagoa izan nahi zuen Partido Popular trampizatu den honi aurre egiteko, eta pentsatzen dut Pablo Iglesias izan daitekeela pertsona egoki bat, hain zuzen ere Partido Popularra gelditzeko, eta atzo Abalos entzun da gero ere, bueno, zentzu hori hartu nuen, ez da, akordio baten osteko erabakia dela Partido Popularra bere tokian jartzeko eta Partido Popularrari aurre egiteko. Mikel Zabaltzaren tortura kasuen inguruan azken asteotan ikusi ditugu adierazpen ugari, non dago Mikel dokumentalak batetik argitaratu diren Perote eta Gomez Nietoren elkarrizketen audioak bestetik sortu dute horrelako giro bat, iruditzen zaizu orain arte etorri ezten aitortzaren bat etor daitekela, badagoela giro horretarako? Etorri beharko luke, ez, nik uste dut gero eta jende gehiago ikusi duela, bueno, Euskal Herrian tortura sistematikoa izan dela, eta Mikel Zabaltzaren kasuarekin, edo Lasa Zabalarenarekin, Jose Agirreren kasua ere gehiago, gero eta gehiago ikusi dut, eta, bueno, nik uste dut etorri behar duela. Guk esaten dugunean, biktima guztientzako aitortza eta errekonozimentua ezinbestekoa dela, horixe da, ez da, biktima guztientzako aitortza eta errekonozimendua eta egia jaso zeko aukera, eta hori ari dira hain zuzen ere beraien familiartekoak eskatzen, ez da, impunitatearen aurrean gutxienez egia eta errekonozimentua jasotzea uste dut garrantzitsua izango dela herri honen bakebidean eta herri honen elkarbizitzan aurrera egiteko. Kritika gogorra jasotzen dituen zuk elkarrizketa batean, esan zenuelako etak eragindako mina justua edo injustua den errelatoaren araberakoa dela, zer esan nahi zenuen horrekin? Hori izan zen hain zuzen ere nik egindako zeratik nire diskursotik atera zen lekuz kanpo zegoen titular bat, eta horrelaxe esan nuen bere momentuan, nik uste dut nire ibilbidearen berri daukanak badakiela ni beti borrokatu izan naizela guztientzako giza eskubide guztien alde, eta biktima guztientzako aitortza, egia eta erreparazioen alde. Etako biktimak, galeko biktimak, torturaren biktimak eta gainerako biktima guztien alde. Beraz, esaten dizudan bezala, lekuz kanpoko titular bat zela uste dut. Edozein kasutan bai esan nahi nituzke pare bat gauza. Bata da, nire ustez, nire hitzak reflejatzen ez zituen titular horrek mindu baldin bazuen biktimaren bat edo biktima asko, jakin dezatela asko sentitzen dudala mina erantzi banie, eta benetan eta bihotzez esaten diadala hori bateko edo besteko biktimei. Eta bigarren eta azken gauza bat esan nahi dut, ur arre haietan arrantza egin nahi izan zuten guztiei eta ura aizatu nahi izan zuten guztiei gauza bakar bat. Nire aldetik aurkituko dutela herri honetako bakean eta elkarbizitzan lan egiteko konplize bat, lagun bat, eta bide horri bultzada emateko pertsona bat orain arte bezala. Ertzantzaren ereduaren inguruan, azken egunotan sortu da berriz ere zalaparta, Arnaldo Otegik igandean egin zituen adierazperen batzuren arira. Zertan aldatu behar duzuen ustez ertzantzak?
Begira, nik uste dut, 21. mendeko gizarte aurreratu batean, bere instituzio guztiak egon behar dutela momentu oro aztertuak eta eraldatzeko prest eta hobetzeko prest. Eta iruditzen zait, ertzantzari buruz esango dudan hau, beste edozein erakunderi buruz esan dezakedala, ezta? Eta ertzantzaren kasuan, ba, begira, irrati hau entzuten ari dan edon hori, et, seguro aski zuri, eta neri bai behintzat gertatu izan zaigu, ba, adibidez euskaraz hitz egiteko aukerarik ez dugula izan, kasuren batean edo bestetan, beraz, bada, zer, hobetu. Eta nik uste dut hortaz aparte, beharko genuk adela elkarrizketa lasai bat, polizia ereduaren inguruan. Polizia eredu hori hobetzeko, polizia eredu horrek herritarrak hobeto laguntzeko eta herritarrak hobeto babesteko, hori baita azken batean polizia batek daukan zeregina. Eta nik uste dut elkarrizketa lasai hori emateko baldintzak ezarri behar ditugula, hain zuzen ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ertzantza eta Nafarroan foru polizia delako, guk lehenetsi nahi dugun poliziak beti esan izan dugun bezala. Beraz, egin dezagun elkarrizketa lasai bat, nola hobetu ertzantza, ze urrats eman behar diran eta nola egin genezaken benetan guztiok geure polizia bezala sentitu alizateko. Miren, larri honen kasuari buruz behin eta berriz esan duzue, arlo personalari dagokion gaia dela eta behin ark dimisio eman da ezer gehiago ez dagoela esateko. Etzaizu iruditzen egin diren delituen larritasuna ikusita eta erakunde batean alderdiaren buruzagi nagusia izanda ustez egin dituena EH Bilduri egingo liokela mesede gehiago agian kasuaren xetasunak eman gabe, baina gardenago jokatu izanak? Nik uste dut Euskal Herria Bilduk oso azkar eta oso garden jokatu duela eta hain zuzen ere arlo pertsonaleko bere jardunbidea zein zen berak oso ongi esplikatu zuela. Miren Larrionen kasuan ez da txanda pasarik egon txerto bat jartzeko, ez du diru publikoan eskua sartu, ez ditu ehuneko batzuk kobratu hau edo beste lortzeko. Berak ondo esplikatu zuen bezala, berak momentu batean hartutako okerreko erabaki batzuren osteko gertakariak dira hauek, ezta? Beraz, Euskal Herria Bilduk egiten duena da, esan, bueno, ba, gertakari hauek pertsonalak izanagatik ez datoz bat Euskal Herria Bilduren kode etikoarekin eta ez datoz bat kargu publiko batek egin eta izan behar duen jardunarekin, beraz Euskal Herria Bildutik apartatu egiten du, eta Euskal Herria Bildu Gasteizen duen egitura aldatu egiten du. Hortik aurrera gauza pertsonalak dira, gauza guziak ez dakizkigu, gauza batzuk komunikabide batzuk aireratu dituzte, nik ez dakit horiek baieztatzen ere, eta nik uste denborak eta epaitegiek esango dutela zer gertatu den, baina Euskal Herria Bilduri dagokionez uste oso gardenak eta oso azkar jokatu dugula gertatutakoarekin. Epaitegietan auziak hartzen duen bidearen arabera, EH Bilduk beste neurriren bat har dezake, edo EH Bildu gai hontatik ia kanpo dago? Ikusi egin beharko da, ezta? Baina printzipioz guk dakigunaren arabera, eta Miren Larrionek esan duenaren arabera, berak hartutako bide oker eta erabaki oker batzuen araberako jardunbide pertsonala da. Agian nire logikatik ulertu ez daitekeena, baina ba, oso zentratua bere inguru eta bere ekintza pertsonalera, ez da, beraz hortik aurrera ikusi egin beharko da, gauza guztiak ikusi egin beharko dira, baina guk momentuz dakigunaren arabera, ba, jokatu behar genuela uste izan dugun bezala. 9 puntuan Maialen Iriarte eskartzen dizugu gaur Euskadi Irratira etorri izan. Mila eskartzei ere. Urrengo arte.